Araia, ikusi egingo zaituzte. Niri egietan ez zait, ez da, erdi normala iruditzen. Baina, beno, nik, Araia, entzuten ari zara. Josuk aitortu egin dit, printzesan musukatzeko zain dagoen apa bat dela. Ni? Osea. Ba, ezin ez, Jon. Bagu bai, ez da Araia? Ez eskuragarri. Nola? Makina bitxosto honek lelotuta dauka. Maila zigotzeko, 1000 puntu. Kentzen saiatu alzara. Kontuz, koske egiten du. Literalki. Jokatzen, sozializatzeko denborarik ez. Exit. Erabili nirea, zurea kargatzen jarriko dut. Sekretua dauka gordeta, lagunekin batera, arkaderen boterak ezagutuko ditu. Bauera, ikusiko duzu, nondik datorren, ezatzen gainbera, joan oreka, erronka berriak. Ezatzen gainbera, joan oreka, erronka berriak. Lagunekin batera, arkaderen boterak ezagutuko ditu. Power up! Araia, aste bat daramazu supera raro. Zara zu, zer ari de pasatzen? Ezer pasatzen, bakean utzi. Ekarri ona, hau ez da normala. Mai bueltatu! Mai, ez dakizu zer egiten ari zaren! Mai bueltatu! Mai, ez! Baina nor uste duzu zarela, bere ama? Bere benetako laguna! Mai benetan, behar dut! Behar dut! Araia, hau ez da normala! Modu honean edo txarrean, eman! Baina zer egin duzu? Ez kezkatu Araia, nire ekarriko dizut. Araia, ikusten duzu? Bai, ikusten dut. Zer pasatzen da? Ez dakit, baina lehen ez nuen ikusten. Tori, jolasteko prest. Ez ukitu! Begira, firmwarea bat bostera eguneratu dut. Hartu? Ez dizu eragiten? Eragin zerk. Baina, mai, muina da. Imunez zeri, Araia, izutzen ari naiz? Jo, ez duzu hau ikusten? Ikusi zer. Bai, baliteke pixkat desberdin egotea. Araia, uste dut hau zure osabari kontatu egin beharko geniokela. Bai, baina uste dut zuri gurekin eraman beharko genukela, elkar ezagutzeko. Ez baina zure osabari, ez aizkio bizitak gustatzen. Ez zoragarria irudituko zaio, Nik bezen beste ulertzen du bideojokoi buruz. Seguru ulertzen duela zeri buruz dijoan asuntua. Ai, zait ideia ona iruditzen. Baina zertaz ari zarete? Zuri, norbait ezagutu behar duzu. Jauna! Jauna! Normalean orain oiukatzen dugu. Ja, ez dik grazerek egiten. Neskago gaigarria aspergarria! Esan nahi dut, nur da zure laguna txigin hau, Araia Agirre? Bueno, hau zuri da. Oh, zuri, ongi etorri. Bai, bueno, Hore bat da zu ezagutzea. gauza da... Espero dut egun zoragarria pasatzen aritzea. Bueno, ja, pasa gaitezke gauza garrantzitsuetara.
Edukatua izaten ari nintzen, mukizulo txagabea. Nola? Nola? Zergatik ekarren hau zuen leku kutrera? Kote? Baina. Bueno, gauza da, begira, egia esan, Guau, Arkade Warrior zara. Araia, Agirre. Zer ari zara? lasai fidatzekoa da. Ah, noski. Tori, Zer? makina sartu eta ikusia boterak dituzun. Ez, eskerrik asko. Zer? Nire ustez norbaiteko oso noble ezan behar du, superbotereak izateko. Eta ardura handia da. Zuk ziur merezi dituzela, baina nik ez. Ikusten, fidatzekoa da. Ai, eta gainera mila. Bueno, jauna, honengatik etorri gara. Ja. Bueno, badakizu ez zaizkidela joku modernoak gustatzen. Ez. Makina hau jendea lelotzen ari da. Ni irentxe egin nau. Bai, egia da, azken entrenamenduan etzen duela oso adi. Bueno, lehen begiradan kontsola normala dirudi, baina konektu dezagun indarrarekin, ia ze esaten digun. Hardwarea aztertzen. Malwarea detektatu da. Bizi esentzia xurgatzea ezarrita. Intrusio saiakera detektatzen. Arriskua. Kontsola gaiztoa. Gainerako izaki digitalak ez dira kutsatu behar. Zein da zure ondorioa? Norbaitek NPC armada behar du. 180ko probabilitatea dago hori kontsolaren garatzailea izateko. Hortzi Systems. Hortzi Systems. Plana ez da uste genuen bezala atera. Kontsola bera kutsatzen ari zen, baina bere laguna agertu zen. Akatsa ematen du. Ez, horri eskerrak bere basean sartzea lortu dut. Arkade zahar hori. Eta hortik halko genuke... Saiatu gara modu horretan. Ez, zenbait desberdin egingo dugu. Zer, Maixu? Oraingoa, oneraino ekarriko ditugu.